Kaixo, gaur egin behar dugu entsalada bat, Proventzan egiten den entsalada bat, eta horretarako probestu behar dugu beste egun batean egin genituen bokeroi batzuk, antzoa marinatu batzuk, egin genituen entsaladilla bat egiteko beste egun batean, eta hortze sobratu zaizkigu eta probestuko ditugu. Hasiko gara alkatxozekin. Venga, lehenengo kontua. Moztu behar zaioren parte txiki bat, eta hau egiten dena da, zuritu, eta jarriko ditugu hemen uretan limoi pixka bat egin. Eta horiak kentzen dugu ja punta, eta kasu honetan moztuko dugu lautan, bale? Eta uretara. Bueno, ja garbitu ditugu ja alkatxofak eta egosiko ditugu orain. Horretarako badugu ura irakiten eta gatza botako diogu bai ur horri eta bai bol honi, eta egosiko ditugu hor alkatxofak biguinak egon arte, 3-4 minutu, eta gero pasatuko dugu oztuko ditugu, bale? Venga. Eta alkatxofak egozten diren bitartean, egingo dugu saltsa, dela maionesa oliba beltzen maionesa bat. Eta horretarako badugu hemen oliba beltz batzuk, kendu behar dira ezurrak. Bi antxoa edo 3 botako ditugu ere bai. Arrautz bat, ozpina ere bai. Gatz pizka bat ere bai. Eta trituratuko dugu hau. Eta orain botako dugu girasol olioa poliki-poliki maionesa bat egiteko, bale? Hor buruak prest daude ja, eta oztu dira ja. Kenduko diet ura eta hasiko gara prestatzen laranja eta pomeloa, bale? Egingo dugu zuritu eta gajoak aterako ditugu, bale? Ikusiko duzue. Hortzi dugu ja laranja, eta berdina egingo dut pomeloarekin. Bueno, bagoaz bukatzen, errezeta eta horretarako behar dugu alkatxofak, prest daudela, alineatuko ditugu pizka bat, olio pizka batekin, mostaza pizka batekin, eta hemen dugu binagreta bat, tomate eta hinojoarekin. Dugu pizka bat ere bai. Bueno, hasiko naiz entsalada montatzen, horretarako jarriko dut hemen maionesa pizka bat. Laranja eta pomelo pizkat ere bai. Jarraituko dugu alkatxofekin.
Gero, antxoak. Eneldo pixka bat. Oliba batzuk ere bai. Eta maionesa pixka bat ere bai. Hortxe, entsalada desberdin bat, eta hori, probesten bokori batzuk eta alkatxozekin. Honin...